Hasi gora saio, barkatu saio honekin, gurekin bi pertsona oso ezagun, Jasone Mendizabal eta Kike Amunarriz. Jasone Mendizabal, Arrasaterra da, enpresa zientzietan lizentziatua, Arkon eta Aeden aritu izana, eta 2001-etik aurrera ba, Euskaltzaleen topaguneko zuzendaria. Kike Amunarriz Gorria, Tolosarra da, Euskal Filologian lizentziatua, eta, bueno, hainbat zer egin ditu Bikek, baina, bueno, Tolosako udaleko euskara teknikaria izan da, eta Ziadeko, aspaldi, eta Ziadeko kooperatiba elkarteko soziolinguistika. Biak ala biak topalabeko taldeko kideak dira. Aurkeztuko diguten zera, txostena edo dan alakoa, bueno, berrikusita, zera, berrikasita berrikusi, esaldi batean edo laburtzeko, hartu dut hortik eta irakorrengo dizuet, Euskal Zaletasunak azken 5-6 hamarkadatan jorratu duen ibilbidearen hausnarketa sakon eta kritiko batetik abiatuta, etorkizunerako bizio partekatua lantzeko eta eraikitzeko ahalegina eta gonbidapena da. Lagur esateko, egintakotik berrikasi eta etorkizuna berrikusi. Ordu erdi daukagu, 20 minutu ba, Kikek eta zerak Jasonek hitz egiteko eta azken 10 minututan ba, orain arte bezala elkarrizketa edo galderak edo egingo dituzue. Bueno, ba, egun hon eta eskerrik asko guztiei eta eskerrik asko bereziki ba, Patxiri eta Euskaltzaindiari dokumentua hemen aurkezteko aukera hau eskaintzeagatik. Dokumentua orain dela urtebete edo amaitu genuen eta maiatzean argitaratu zen. Sarean ere baduzue, paperean ere bai eta sarean ere bai. Berrikusi eta berrikasi sartu eta aterako zaizue PDF-a. Txosten idatzi duen topalabea taldea honako osatu dugu, ez? Julen Arixola Liba, Xabier Erizen, Mikel Irizar, Elena Alaka, Iker Martínez de Lagos, Iñaki Martínez de Luna, Jon Sarasua eta hemen gauden Jasone eta biok. Eta gerora taldera Ibon Usarralde eta Xan Aire inkorporatu dira. Taldearen lehen helburua Euskara Elkarteen topagunearen barne hausnarketan eta estrategia bidegeratzen laguntzea izan zen. Baina egia da, 2013ko urtarrilan egin genuen ja lehenengo bileratik ikusi genuela beste egite bat hartzen zuela taldeak, eta topagunearen beraren esparrua gainditzen zuela eta gure hausnarketa horrek euskalgintza osoa harrapatzen zuela, ez? Eta hori lehen etxe genuen. Hausnarketa horren lehen emaitza publikoa da txosten hau. Taldea, zuek kokatzeko ere, lan orduetatik kanpo biltzen gara, normalian ostira larratxaldetan, hilean behin gutxienez, eta beraz gure dedikazioa mugatua da. Hori txostenean ere islatzen da. Osatuagoa eta landuagoa izan ziteken, baina nahiago izan dugu kaleratu, osatzen jarraitza baino. Txostena irikia da eta ez dago itxita. Aurkezpenetan zehar, ekarpen asko jaso ditugu, eta gaur egun badira, bestera batera idatziko genituzkeen hausnarketa idea batzuk. Baina orokorrean esango genuke ba, bere horretan mantentzen dugula noski. Esparru komunak sendotzea eta zabaltzea da gure asmoa, batzen gaituena garrantzitsuagoa dela uste dugulako, eta hizkuntza normalizazioan aurrera egitea denon arteko lankidetzarekin soilik lortuko dugula sinisten dugulako. Proposamen bada, dei bada, batzutan esaten dut, hau ez da komeni aktetan jartzea. Dala ba, hori ere badela. Ta behar bat azaleratu eta gizarteratzea. Zehaztapenak eta konkrezioak ondoren etorri behar direla uste dugu. Bueno, hola, txandaka egingo dugu gaurko saioa. Eta bueno, neupe egun honak emon eta eskerrak Euskaltzaindiari gaur tartetxo hau eskaintziarren, gure dokumentuaren aurkezpenari, eta, bueno, esatea eskerrik asko ion, baina batzuk beste batzuk baino ospetsuagoa direla, ezagunagoa direla ere esatea, ezta. Bueno, bi minutuko tartetxua dauzkau eta lehen puntua izango litzake txostenean jasota dagoena, zabal, eta nik oso labur ekarriko dana ona da, atzera begirako euskaltzaletasunaren ibilbidearen irakurketa kritikoa. Zabal dago txostenean, baina ni bakarrik azpimarratxo batzuk, ez duelako gehiagorako ematen, eta zenbait argi, zeintzutatik ikasteko badaukagun da zenbait ilun, zeintzutatik ere ikasi aldogun ez errepikatzeko. Argiak, bueno, guke interpretatzen dugu ere ulertzen dugu, lorpen handia dituela, ero lorpen handiak izan dituela Euskararen berreskurapenak, eta hor, ba, gaur egunean zehar ere aipatu dira, ez da, ba,
Euskara batua bera, sortu eta garatu izana, eskuntzarlokoa, hola, titularrean ezagutza mailan lortu da asko, zenbait funtzio irabazi ditugu, eta hori handia da. Eta azpimarra jarriko nituzke, herri ekimenetik sortu direla, arrakasta edo lorpen horietako gehientsuenak, eta arrakastatxu izan badira bereziki, hori eman dela gero erakundeen babesa ere gehitu zaiolako. Orduan hor, azpimarra bat. Eta beste bat ere atzera begira, lorpen hauek guztiak eta aurrera eramateko egondala energia bat zabala, frankismo garaita osteko zera horretan nun, gizarte zabal batek izan duen bizio partekatu bat, gizartearen gehiengo handi batek izan duen etorkizun bizio bat nun euskara ikastea, euskaraz bizitzea desiragarri zen, ezta? Eta horietzan alboko zera bat erdigunekoa zen, behintzet nahi mailan. Eta ilunetan, seguruenik bizio partekatu ilusionagarri hori albora geratu zaigula, esango neuke, eta jarri nahiko neuke fokoa alderdi politikoen dinamika gatazkatzu eta konfrontazio zera horretan, horren eraginez Euskara Lubakiaren erdian geratu eta zaigun eta esango neuke ez dela gehiago gizarte zabalaren ilusio bide partekatua izan. Normaltasun kuota batzu gainera irabazi ditugula sentitzen da gizartean eta ez da gehiago nolabait gure eguneroko, bitxorra izaten zuen, eguneroko konpromiso zera gai nagusi. Eta azkena, lortu dugu asko ere, euskalgintza artikulatzen garatzen, espezializatzen, baina seguruenik mikroan oso espezialista gara, eta makroan ez dugu asmatu ez helburu, ez estrategia partekatu indartzu batzuk adosten. Hor badaukagu zeregina etorkizunera begira. Txostenaren abia puntuan, nik uste hemen askotan aipatzen ari diren idea batzuk badaudela. Ziklo aldaketa batean gaudela sentitzen dugu, eta idea hori gaur egun eta azken bola honetan hainbat metaforekin ikusi dugu, ez bide gurutzea, errotonda, ziklo aldaketa eta bar. Uste, orokorrean sentsazio gazi gozoa, orokorra dela, eta denok ikusten dugula asko egin dela, baina ez gaudela osasuntzu, horregatik gaude hemen. Bitasun konplejoak bizi gaitu, ondo goaz, ala atzera egiten ari gara, botella erdi utxa, erdi betea. Horren bueltak ari gara askotan, eta hori ere bada bizi dugun errealitatearen isla. Txostenak bere laburrean beharrak eta erronkak seinalatu nahi izan ditu batez ere, txosten kritikoa da. Aldaketak eragin nahi ditu eta horregatik gehiago begiratu die ilunei argiei baino. Genituen aurrikuspenak ez dira bete. Nik uste bere garaian, tamen bagaude batzuk, 70-ko, 80-ko hamarkada bizi izan genuenok, bageneukon susmo bat, euskeraz ikasten zutenek, euskeraz egingo zutela, hala sinisten genuen, euskera gero eta jende gehiago ikasi orduan eta gehiago ikusiko zela Euskarazko Telebista, Euskarazko Edabidea gehiago salduko zirela, euskal kultura konsumituko zela gehiago ingo zela euskeraz. Baina ez ditugu izan esperotako emaitzak, eta ez dakigu azken urteotan gainera aurreratzen ari ote garen. Erabilerak ez du gora egin edo ez du behintzat erritmo berean egin duen lekuetan. Azkunde ezak ondorio latzak izan ditu kulturresparruan eta edabideetan. Ikastetxeetan alarma orokorra piztuta dago. Ezagutzen oraindik utxuneak, erabileran aurrera egin ezinik, marginazio polsak etorkinekin. Etxeko erabileran eta arnazgunetan edo atzeraka edo aurrera ez. Eta administrazioan orokorrean ez da utzi erderaren inertzia. Horregatik nabarmentzen dugu horren beste asko dela lortutakoa, baina egoera honek ez gaituela asebetetzen. Eta txostenaren ideiak lau aditzetan laburbiltzekotan, hauexek aukeratuko nituzke, elkartu, aktibatu, aurreratu eta bai bitor irabazi. Irabazi esparruak, irabazi iztunak, irabazi motivazioak, irabazi eskubideak, irabazi gauza asko. Irabazten joango gara, hau oso luzerako dihoa. Gazteenak garenok ere ez dugu ezagutuko erabatekorik. Horregatik, somatzen dugu, hausnarketa giroa dagoela euskal gintzan, gaurko ere bada honen adibide, baina honek usteak gehiago baditugula, hizkuntza politikako sailburu ordezetza lantzen ari den eta aurrera behira zer, bada horren izpilu, konseilua hausnarketa
giroan dago, topala bea topagunea osnarketa giroan daude, euskalgintzako beste hainbat erakunde bezala. Inflexio edo inpasegoeraren zantzuak bizi ditugu. Eta euskalgintzan somatzen da etapa bat amaitzen ari dela, eta beste bat zabaltzen ari dela. Batetik belaunaldi aldaketa bat gertatu delako. Ederreduan masiboki ikasi duen lehen belaunaldiak kaleratzen ari da, lan munduan integratzen eta familiak osatzen. Bere portaera giltzarria izango da, eta zer ari den aurkitzen, eta nola ari den integratzen uzet oso kezkagarriare badela. Lehen aldiz gure historian, gertatutako aldaketa asko bildu da, datorren belaunaldi horretan. Hiru datu aipatzarren, gehienak euskaldun berriak dira familiatik, gehienek erderaz hobeto egiten dute euskeraz baino, eta gehienak hiritarrak dira. Bilakera eta aldaketa soziolinguistikoaz gain, gure panorama soziopolitikoan sakoneko aldaketa gertatu dira azken urteotan. Globalizazioaren eraginez, inglesa ere gurea da. Etxe, guztietan dugu inglesa. Gainera, bialdu egiten ditugu ikastea. Krisi ekonomikoa gazten emigrazioa eta atzerritarren emigrazioa eragin ditu eta hizkuntzekiko ikuspegi soziala aldatu. Eta digitalizazioak eta iraultza teknologikoak irauli egin dituzte gure bizimoduak eta komunikatzeko erak. Denonak, hemen gauden guztionak. Horregatik diogu, inertziak astintzeko unea dela. Guztiok astindu behar ditugu inertziak. Administrazioak eta euskalgintzak. Hemen euskeraz bizi nahi dugun asko gaude, baina euskeratik bizikaren asko ere bai. Ez da txorakeria. Tolosan euskeratik bizi den jende gehiago egotea Berriako arpidunak baino. Ez da txorakeria euskeratik bizi den jende gehiago egotea kultur konsumoko hainbat esparrutan baino. Ez da txorakeria, horrek ikutzen gaitu denok. Jauzi kuantitatibo kualitatiboak emateko beharra eta aukera dugu. Kuantitatiboak eta kualitatiboak. Baina bestelako emaitzak lortu nahi baditugu, bestelako bideak ere urratu eta jorratu behar ditugu. Eta hori, neurri handi batean, gure esku dago baita hemen gauden ona ere. Eta lehen patxi botatakoaren hildotik, apunte bat hemen ez neukana, baina inpresia dut, txepetxen teoria horretan, badagoela, ibilbide naturala egin duen belaunaldi bat, modu personalean egin duguna, eta gure urrungo erronka dela hori, modu kulturalean ikasi duena barkatu, modu naturalean erabiliat, datik hasita, baina hori modu sozialean planteatzea. Osea, badagoz, ibilbide personal bat egin duen jende asko momentu enten ibilbide soziala egin behar duena. Eta hori, beharra, horretik sortu behar da, badaukate motivazioa taldekoa, datuetan ikusi dugu, baina beharra sortu behar dugu, Josebak esate zuenaren hildotik, ez inposizioa, ze beharra da, ja, motivazioa balin badago, eta ezagupena balin badago, sozialki, hori da, administraziotik, erakundetatik, erabaki guneetatik ja, erabilera bultzatzea. Bueno, eta hau guzti hau esan da gero, lau ardatzetan irudikatzen ditugu eraldatu beharrekoak, horreik aipatuko ditu, talde batetik komunitatea. Uste dugu euskararen gizarte mugimenduan hitzak ez duela asmatu diskurtso praktika bere gaina osatzen, edo nolako herritarrak eta eragile politiko instituzionalak bere tesietara biltzeko. Ideologiari dagokionez, hizkuntza ideologia sendo baten faltan, ideologia politikoekin uztartu dela euskalgintza uste dugu nagusiki abertzaleekin, baina abertzaletasunak ez duela elikatu aliantza euskaltzalea itzitik, lehia abertzalea, gatazka eragile, izendala euskalgintzan eta aldi berean usatu egin ditula, herritar ezabertzaleak. Hirugarrena jarduera, uste dugu profesionalizatuta ere, euskara normalizatzeko bidean, arrakasta erlatiboak lortu direla kulturgintzan ezagutzan egintza kolektiboan eta mobilizazioan, eta apenas egon dela beste hizkuntzekin lehian nagusitzeko moduko arrakasta erabatekorik. Eta laugarrena, hegemonia, uste dugu euskalgintza galdu egin duela erdigunea, bueno, horrela esaten dugu txostenean, baina esan beharko genuke, seguruenik, ez duela hegemoniarik irabazi bizitza publikoan izan beharreko tokiaren lehian. Ez galdu duela baizik eta ez duela irabazi. Ondorioz, hegemoniko diren erdaren arauak, logikak eta aukerak sendotu direla euskararen kaltetan. Bueno, lau ardatz hauek, uste dugu, hoiei buelta matea dela helburua, eta gu pentsat ildo batzuk proposatzen ditugu, zazpi hildo proposatzen ditugu eztabaidarako. Joango gara, manamanak horiek aipatzen. Lehenengoko hildoa izango litzake hiztun komunitate
komunitatearekin lotutakoa, esaten dugu iztun komunitate emantzipatua, eta horren arira, zoru komunaren ideia, ezta, lehen hau era ipatu dena. Zer, bolo-bolo dabigu hitz hori eta zer ideitzen diogu zoru komuna. Ba, guk ulertzen dugu, izaeran hitzeko euskaltzalek, maila kolektiboan, partekatzen dugun konpromisu esparrua dela zoru komuna, nun euskaltzaleentzat eremu partekatu eta eroso bat egongo den bizitzeko, elkarrekin lan egiteko eta etorkizun proiektu bat partekatzeko. Uste dugu zenbat eta zoru komun indartsuagoa izan, orduan eta aukera gehiago izango ditugula komunitate gisa aurrera egiteko. Gertatzen dara, zoru komuna segurenik ez dela nahikoa izango, beharko ditugu zer aurreratuak, praktika aurreratuak, eta bitxo horrek batzuk apuntatu ditu, eta aitzindaritza horiek behar ditugu, baina hoien atzetik ez badago gizarte zabal bat aitzindaritza horiei jarraitzen bere prozesu propioa egiteko, ez dugu aurrera egingo. Zoritxarrez, gehien zuretan ez tabai dauek ideologia, bueno, barkatu, joan zait. Esango geunke euskararen etorkizun bizio partekaturik formulatzeko ez garela gai izan eta jarraitzen duela euskara kalboko gai izaten, ez da? Uste dugu, bueno, zoru komun hori horrek uste duela espazio eztabaidarako eta gainera orain artekoa, baina eztabaida gehiago beharko dugula, baina sukaldean eta ezinbeste galbaeri gabe foro publikoetan, zoritxarrez hor normalean komunitatearen mesedetan ez direlako, ez da bai da hoiekero kapitalizatzen. Eta, bueno, hori izango litzake lehenengoko puntuaren azalpena. Bigarren guan daukogu epe luzeko plangintza eta hizkuntza politika. Euskaltzaletasunaren zoru komuna sendotzeko, ezinbesteko da ikuspegiak adosten joatea, eta hor zientziak laguntza handia eman diezagukela uste dugu. Normalizazio prozesua zenbat eta teknikoagoa izan orduan eta adosteagoa izan liteke. Normalizazioaren urrengo zikloak, gatazka murriztuko duen eta mugatuko duen plangintza teknikoa ere behar du. Uste dugu, testu inguruak adostuta, egon daitezkela aldeak nor gobernatzen duen, baina ez epe luzeko plangintzan jartzen den zoruaren azpitik. Eta adostasuna erreztagoa izango da, belaunaldi baten ikusmirako plangintza zehatz baten testu inguruko helburu zehatzetan, maila filosofikoko epe luzegiko helburu orokor eta finalistetan baino. Erugarren, alege babesa, baliabideak eta erreferentziak. Bi ideia nagusi, alde batetik, azpimarratzea herri honek auki duela gaitasuna eta borondatearekin bakarrik euskara monaino ekartzeko, iraunarazteko eta bitartekoak ere aurka izan da, egun ere zenbait lurraldetan halaxe ari dira lanean euskararen bueltan, baina bihotza bakarrik ezin duela, azpimarratu behar dago, eta legezkoak zein ekonomikoa diren baliabide horiek nolabait bermatu beharra dagoela, edozein dela ere erakundetan, instituzioetan dauden alderdi politikoen koloreak, edozein dela ere egoera ekonomikoa egia da mugatua direla gure baliabidea, baina berme bat behar du honek aurrera egiteko. Eta beste bigarren ideia izango litzake gizaterentzat erreferentzien gaia, ez da? Erreferentzi indartsuagoak behar ditugu euskararen inguruan, kontuan hartuta, gure alboan dauden hizkuntzak oso handia direla, hiztun askokoa direla, eta beraien alde dituztela inertziak. Bere estatu makinaria ematen dizkien baliabide guztiekin, ez da? Euskarak berariaz egin behar du lan hori, erreferenteak sortzearen lan hori, alde batetik beste hizkuntzatako referenteak gurera erakarrita, eta bestetik euskaraz ari direnak ere erreferente bihurtuta. Hor badaukagu lan bat, esango geunkola gure opiak martxan jarri behar ditugu, lidergo berri horiek elikatu behar ditugu, eta indar eta itzal posizioetan daudenen implikazioa lortu behar dugula. Laugarren lerroa, egitura eta autoritatea. Guk aurrera begira hiru erpineko eskema bat irudikatu dugu. Alderdi politikoak eta administrazioa batetik, gizarte eragileak eta euskalgintza oroar bestetik, eta autoritate zientifikoa horrela erabat definitu gabe, baina horrela izendatu duguna. Autoritate zientifiko hori, erreferentzia zientifikoa izango da, beste bi erpinen arteko elkarlanerako lagungarri, ez autoritate erantzun ezina lagungarria baizik, klimarekin edo
itxasako sistemarekin gaur egun dauden bezala, eta txostenean esaten dugu denek onartutako autoritate bat ebatziko duena, noiz, zer eta nola, adostutako plangintzaren arabera. Euskaltzandia korpusean egiten duen funtzioa estatusean egingo lukeena. Hiru erpin hauen arteko lidergo partekatu eta adostua irudikatzen dugu beraz. Euskararen normalizazioak autoritate behar duela esaten du txostenak, baina hitzak berak eta kontzeptuak somatu dugu mesfidantzak eta irakurketa ugari eragin dituela, eta aipatu nahi genuena autoritate zientifikoaren beharra zen. Eta guk geuk ez dugu zehaztu nahi izan norbete beharko lukeen funtziori, beharra nabarmendu baizik. Planteamendu zientifikoen eskutik Euskararen defensak eta plangintzak gizartearen aldetik harrera ez estigmatizatua eta onarpen handiagoa izan dezakela uste dugulako. Eta autoritatea eratzeke dago, egin behar den zerbait da. Eta autoritatea landu eta irabazi egin behar da. Horretarako garrantzitsua izango da zubilanak eta eraikuntza prozesua ondo egitea erakunde publiko, gizarte eragile, unibertsitate, erakunde zientifiko eta baita Euskaltzaindiaren artean. Diskurtso multzo koherentea. Bueno, hiztun komunitateak bere hizkuntzako normaltzeari begira irekitzen duen diskurtsoaren kalitateak eragin zuzena duela aldekoa ere kontrakoa, esango neuke bazken aldian Iñaki Martínez de Lunaren lanaren eskutik, pues, hortaz sakondu dala de xente, horrek daukan eraginaz, eta batzera begira seguruenik ez dugula lortu diskurtso horretan pakalitate nahikoa, erakarmen nahikoa. Eta diskurso multzo hori lantzearen garrantzia azpimarratuko nahiko genuke, baino kontuan hartuta, baxede talde ezberdina izuzendu barko gatzaizkiela, eta horreingana heltzeko registro ezberdinetan aritu barko dugula propio besteak behar duen hori eskainita. Erregistro batzuk aipatzen ditugu txostenean, bizikidetzarena, identitatearena, berdintasunarena, anistasunarena, erantzukaizunarena, justiziarena, hor, demokraziaren zerak, uste dute lehen bitxorrek aipatu duenaren hildotik, indarra handia auki aldu, identitatearenarekin etorri gara, luzaruan eta beharko dugu aurrera begira ere, baina horiek guztiak garatu eta gizarteratu beharko genituzke, orain artekoa, baina askoz gehiago. Seigarren puntua, arnazgune politikoa alderdien aldetik. Alderdi politikoi arnazgune politikoa eskatu diegu. Garrantzia handia eman digu alderdien arteko akordio honi urrengo urteetan bidegurutza gainditu eta salto kuantitatiboak eta kualitatiboak emate aldera. Azken hilabeteotan gainera asko izan dira eta alderdien barruan oso hauts kualifikatuetatik etorritakoak euskararen inguruko politikak adostasunean eta elkarlenean bideratzeko eskaerak. Sarrion Handiak ere, Lapur banden etika la politika liburuan hauxe idatzi du berriki. Ez? Euskal komunitateak alderdien arteko zein gehiagoken mendean egon gabe, subjektu gisa antolatu behar du bere burua. Ezin ikusi ideologiko eta oztopo politikoen gainetik batez ere, euskaraz eguneroko bizimodua egitea posible izan dadin. Txostenak ala hase dio hitzez hitz. Uste dugu euskararen eremuan zoru komuna zabaldu eta eraiki daitekeela, bai gizarte mailan eta bai maila politikoan, non urte hauetako guztietako desberdintasunak eta diferentziak beste maila batera eraman eta beste era batera eztabaidatu daitezkeen. Egingarritzat eta ezinbestekotzat jotzen dugu gainera euskara alderdi zentral batzuen artean beren arteko gatazka politiko publikotik aterako duten oinarrizko adostasunetara heltzea. Zoru komun horrek hainbat oinarri beharko ditu. Elkarrekiko aitortza abiapuntutzat hartzea. Alderdien artekoa ala nola gizarte eragile eta erakundeena. Euskalgintza ez etiketatzea eta ez instrumentalizatzea. Botere kontra botere enfrentamendu dinamika gainditu eta elkarlan instituzional sozialaren parametroetara pasatzea. Hizkuntza mailako gizarte borondatearekin batera pauso estrategiko kementsuak ematea. Guzti horrek ordea aurretiko pauso klabe bat eskatzen du familia politikoetako buruzagien arteko akordio sakona gai hau blindatzeko. Labur esanda, hizkuntza normalizazio prozesuan aurreratzeko oinarrizko baldintza dela uste dugu. Fase historiko, politiko, soziolinguistiko berria bizi dugu, une erabakigarria da euskararentzat, edo aurrera egiten dugu, eta normalizatuta dauden hizkuntzen estatuserako bidea hartzen dugu, edo atzera ingo dugu eta denok dugu presente Irlandaren kasua. Planteamendua Euskal Herri osorako da. Gu gehiago landu ari gara lantzen autonomia erkidegoan, Nafarroan ere hasita gaude,
eta iparraldearekiko harremanak ere abiatuta. Akordio horren oinarrian daude euskarari lehentasuna ematea agenda soziopolitikoan eta hizkuntza normalizazioaren aurrera biderako oinarriak adostea hurrengo belaunaldiari begira. Ez alderdi abertzaleen artean bakarrik. Funtsezkoa da abertzaleek ez diren indarrak ere biltzea era honetako akordio batera. Eta uste dugu kontsentsu hori diskursoetan eta neurri zehatzetan errazago lortuko dela. Daia, bukatzeko. Eta zazpigarren puntua eta azkena, motivazioa eta bizindarra. Azken hamarkadatako, lorpen asko ezin dira ulertu, zutabe hau kontuan hartu gabe, bereziki beste faktore asko eta asko kontra izan ditugunean. Eta bizindarra hau indartu ezean parean ditugun zabai asko ezin izango ditugu apurtu. Eta zer behar dugu, ba, bizindar hori aurreko sei zutabeekin babestu, elikatu, diskursoa eman. Lehen aipatu ditugun guztiak uste dugu hau elikatzeko eta babesteko moduak izan daitezkeela, bihotzarekin bakarrik ezin dugulako, motivazioarekin bakarrik ezin dugulako, eta hoxe izango litzake azken mezua. Eta bukatu gureko neuke gauzatxo bat irakurtzen, txostenean bertan ere, aipu batzu daude jastenean jasotakoak. Bata da Iñaki Mendigurenena, ezberdintasun politikoen ondorioz, ekimenik jatorrenak manipulatzeko joera dagoen gizarte honetan, zabaltasunaren eta batasunaren baldintzau funtsezko bihurtzen da. Eta azkena, Julen Arexola Leibarena, honela dio, gure lanak ingurukoak erakartzera jo behar du, inoiz ez dauden baino urrunago usatzera, eta nik esango neuke irabaztera jo behar dugu. Oban, zonekin bukatuko neuke nik. Galderen txanda. Mikrofona mesedez. Alderdiak aipatu baitira, abertzale alderdien paperak 90%-etan gaztelaniaz edo frantsesez daude. Eta nola, ze eredu maiten da, ze txemplu da hori. Hori be protesta egin dut, 10 aldiz, ja ez du, pixkata datu da. Garai batean 100% zen, eta 100% euskeraz maiten dute, lehema hartzen duzu edo beste bat edo zein, iparaldean lehema frantsesez, eta bestiak, beti 90% badakiala ulertzen duela, eta zergatik da 90% erdaraz. Galdera. Hori guk ezin erantzun. Baina alderdiekin ikusi behar da hori, alderdiak eipatu dira. Baina politika da, Bai, haure sartzen da eskaratan noski. Agenda soziopolitikoaren zentraltasuna hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu, bai barrura behira eta bai kanpora behira. Kasu honetan, gure eskaera gehiago da kanpora behirakoa, hori ja beraiek, baina bai sartzen da hor noski. Bai, bueno, Joseba berriro, bueno, nik esan behar dauka duela hilabete batzu bia, berrikusi txostena, ez nola irakurri bakarrik, baizik eta aztertu nuela zorrotz eta luzez, eta nik uste, arpen importantea dela, gauza hau asko ditula, baina nik uste, azaltzen dian, arazo txiki batzu bintzat, aipatu nahitu zizuk, eta baina aipatu da alderdien jokabidea, Ni Euskal Herrian euskarazetik hasi nintzen eta bukatu nuen herri batasunean. Eta beraz ezautu dut Euskal Gintzaren mugimendua eta politikoen aldetik ere bai, eta instituzioetan egona izan mahi urte doletxean, da gero Jaurlaritzan ere bai. Eta horren ikuste dut alderri politikoen arteko talka egondala eta horrek kalte egin diola. Baina ez genukatea zio moduan alderri politikoen artean euskarekiko jokabidea beraz zela, eta beste arazo batzuen gatik zeoen talkaren ondorioz sortu dela euskaren ere muan talka. Esan behar dago, alderri politiko guztio dakau izan dugu errua ondi eta gaizki indien gauzen artean. Baina alderri politiko guztiek ez dugu berdin bokatu. Eta hori nola baitera aitortu behar dago. Ezin daiteke esan ez, alderri politikoen artean sortu zankar horrek euskarek kalte indio, egia da, baina alderri artean zion liskar horretan, zer ikusia bat zeukan ere euskararen inguruko teoria eta praktika politikoak, orduan. Ni uste gauza horiek pixka bat ere, ez garai bateko gure arteko istiluak berri omai bainean jarri, baina ezin dezakegu esan ere, ez alderri politiko guztiek denek berdin jokatzen dute eta ana gaizkin dute eta beti igual izan da. Baina uste ez dela hori zuzena. Ez dutela eta ez degulein behar zan aina, ez digula eman behar
ezberdina da, ba, segurazki hortan ados naude, baina denak ez dugu berdin jokatu. Eta herri mugimenduen inguruan ere ez, porque zatiketa ez da bakarrik alderdi politikoen artean egon, euskalgintzaren barruan ere egon da, eta horiek ez dira partido politikoak. Eta herri mugimenduak berak ere problema hori ere uki du. Ordu nik uste detor, olakartza bat egiten da lan hortan, hau sakondu barzan dira guztura, bueno, egiten da, baina nik uste dut batez ere aipatzen dituela, eta nik jokatura idea batekin izan dezu gozak sukaldean konpondu behar dira. Eta nik izatez, kontxo, oso ondo, baina nunda osuka. Mintegi honen ondo luke Euskal Gintzaren sukalde, benetako sukalde bat montatzearena. Porque euskaren inguruko azterketak berrikusi eta berrikasi eta topaguneak egin du. Eta ondo, eta beste batzuk egin dute, eta ondo, eta beste batzuk egin dute, eta danak iristen egia konklusio betara. Baina ez dugu egin da azterketa bat, bakoitzak bere aldetik egin du. Ez dago sukalde bat, ez da pasadanaen azterketa bere egiteko. Egia, sukalde diferentetan lanetan ondorio beretara iritsiz, baina ez da sukalde bakar bat. Eta nik uste eta horrea begira, sukalde bakar bat egon behar dula, etorkizun nahi begira. Bai, politikoan artean, baina baita herri mugimenduen inguruan ere bai, ez? Go. Frogatzen duen, nire ustez mintzat, eta personalki badakagu eredu oso argi bat. Euskal Gintzan sortu da txori berri bat. Eta txori berri hori, ez dut uste, sukalde konpartitu batean, hausnarketa baten ondorio sortu danik. Baina txori hori sortu da. Baina uste txori hori sortu dan bezala ez ditugula gauzak egin behar. Horren ez dugu hainbeste predikatu behar gauzak elkarrekin egin behar ditugula, baizik eta egiten ditugunean, elkarrekin egin. Hor bat zeuden txori ez aparte Osakidetzaren ea, sozializatu eta beste atzuk, eta erabaki ten erabaki dugu edo sukalderik ez dago. Bueno, nik ere Josebak eta lehen Pellenek egin duten hortik joko dut eta alderdi politikoen jokabidea da. Uste dut, bueno, Nafarroan berean ba, izan dugu orain berriki eta uste dut udaletan ere egunero edo kasik egunero bizi dugula olako zerbait. Adostasun hori edo arnasunea bilatzea oso zaila iruditzen zait. Uste dut alderdi guztiak, batzuk Josebak esaten zuen bezala, batzuk beste batzuk baino gehiago, baina uste dut alderdi guztiak gain jartzen dutela, lehenesten dutela, beren ideologia euskararen gainetik. Eta oso zaila ikusten dut hor arnasune bat lortze. Arnasgune horretara jotzeko nik uste dut gizarteak askoz lan gehiago egin behar duela eta gizarte izanen dela presioa eginen duena alderdietan. Baina bestela ikusi dugu bai operen kasuan, bai zenbait udaletan, langilearen ideologia, langilearen hurbiltasuna alderdi batekiko edo bestekiko lehenesten dela erakunde horrek euskaldunoi eman behar digun zerbitzuaren gainetik. Eskerrik asko, zuek egindako lanan ikuste Josebak esan moduan kontuan hartzeko dela. Gogoan eduki nahiko nuken euskeraren muinatik politika bizi zuen betiereko euskaltzain urgazlea, Txillardegi beti asto egiten dena, teoria guztietan oso kuriosoa da, eta nik aldarrikatu nahi dut bere figura eta bere ekarpena politikatik ere. Iruditzen zait, justifikatu behar duzuela, politikak zertan egiten dion, edo ideologiak zertan egiten dion kalte euskerari. Nik, ba, alusioen gatik hitz egin behar dut, nik leia politikan euskera erabiltzen dut, eta ez diot amore emango. Erabili egin, dudalako bestea beste, ikasi eta ikusi dudalako, politikatik lortu izan dugula euskera zulo beltzetik atatzea eta are gehiago. Politika dela atera bidea. Euskera leia politikatik ataratzen den momentuan hizkuntza hila da. Hori ikusi dugu Irlandan eta hemen aipatzen den bizi alizateko. Egia da behar duela ituna. Eta egia da hortan baten batzuk ari garela. Baina esaten denean ideologia abertzaleak usatu egiten dituela ezabertzaleak euskerati justifikatu egin behar da. Jakin nahiko nuke, euskera politika gintzan kalteak ekartzen baldin baditu zeintzu diren neuk saihestu alizateko. Eta onurak ekartzen baldin baditu jakin nahiko nuke politikak aplikatzeko Euskal Herria Bilduren alde, noski.
guk ez diogu euskarari kalte egiten. Behin Euskal Herria Bildu eta ez Euskal Herri Jeltzalea, euskaltzaleok ez diogu kalterik egiten gure leia politikoetan eta gure ikamiketan. Eta nik esaten dizuet, Gasteizko legebiltzarkidea naizela, euskeratik eta euskeraz lortu izan dugu hurbiltzea euskaltzaleak. Ez diren beste alderdiak gure gana eta euskararen erabilera maila areagotu egin da legebiltzarrean. Esaten denean, politikak eta leia politikak kalte egiten diola euskerari, etxe honetan, bere sorreran, Resurrezio Maria de Azkoren ideologia zein den, gutxi gara bera, nik uste hemen zareten guztiak badakizuela, Arturo Campion, Nafarroa zein den, edo iparraldeko Lafitte eta beste hainbat nundik datorren, ez da egia, eta parkatu, zuek borobil hitz egiten duzuen moduan, modu berean hitz egin nahiko nuken, ez da egia leia politikoak euskarari kalte egiten dionik. Hori, justifikatu egin beharko litzaieke. Zer gauza bada, gaur egun, eta lehenuan bota nuen euskera hoeta bat batzordean, hizkuntza politikaz baino, hizkuntza psikologiaz egiten da. Eta nun nahi, egia da, euskaren aurkako jarrera beti egon izan direla, eta normalean nabarmendu egiten direna, euskera erabiltzen dutenak dira euskaren kontra daudena, modu maltzurrean. Eta duindu, eta euskaldun agertzen baldin bagara, ez da txarra. Politika ez da txarra. Eta azkenik amaituko dut parkatu, leia politikotik euskera atatzen baldin bada, erne. Bueno, kalte egiten duenik ez da esaten hemen. Bi, politikaren garrantzia da, azpimarratzen duena txostenak hain zuzen ere. Horregatik ari gara horren bueltan. Eta txostena batez ere politika egiteko moduez ere, aritu da. Batez ere aurrera behira. Esaldia, hemen justu irakurri duguna da, abertzaletasunak ez du elikatu aliantza euskaltzalea. Aitzitik, leia abertzalea gatazka eragilea izan da euskal gintzen. Eta ikuspegi historiko hori ikusita, gauza asko egin dela nabarmenduta, eta esan eta gero argi ez baino ilunez itzengo dugula, gure planteamendua da, hori gaindituta ez leia, eta katazka politikotik atea da. Ni uste hor graduazioak daudela, ez? Eta horregatik adostasunaren bidea esaten dugunean, adostasuna azpimarratzen dugu, iruditzen zaigulako biderkatzailea izango litzatekeela. Fase aldaketa honetan, momentu honetan, eta ez bakarrik alderdi abertzaleen artean, baizik eta hizkuntza politikaren oinarrizko adostasun bat lantzea izango litzatekeela biderkatzailea. Hori da batez ere esaten dena. Egia da, egiten den analizia murritza dela, hori ere aitortu dugu hasieratik, eta txostenak ere bere mugak dituela, hori ere aitortu dugu. Gehiago sakondu zitekeela dudari gabe. Ez dugu ere ukatzen, batzuk beste baino gehiago indutenik, hori ere ez da esaten. Baina ez kalte egiten duenik. Bai, egiteko modu batzuk, kalte batzuk izan dituzela. Eta ez dugu fokoa jarri argietan, ilunetan baizik. Hain zuzen ere hori delako gainditu nahiko genukena eta hobetu nahiko genukena. Iruditzen zaigu, euskal gintzan eta indako aurkezpenetan gainera adostasun handia izan dela. Idea horren inguruan, eta ejemplu, txiki bat jartzeatik azkeneko bola honetan gertatutakoa, etorkizuna gehiago ikusten dugu UEMaren inguruan Tolosan egon den adostasunean, Lesakan egon den desadostasunean baino. Iuzet, hor ulertzen diala, ze parametrotan ari garen. Bukatu ingo dugu, ez da, besterik, orain zera etenalditxo bat egingo dugu, horrengo saioa 12 eta 20 hasiko da, internetetik edo jardunaldia jarraitzen ari direnei esan, emisioa denbora batean 10 minututan edo etenda egongo dela. Gero arte eta eskerrik asko.